Produkto izarra da errege erroska. Zenbat errege opilak saltzen dian Gabonetako egun baten? Ez dakit ziur, baina nik uste dut asko diala. Asko. Zenolakoa nagusia den Joseba? Ona, oso ona. Orain, gure denda ezagutu ondoren, nahi badezue jungo gera Obradorera ikustera nola egiten dugun gure errege erroska famatua. Gure errege opila egiteko osagaiek hauek dire. Irina eta azukrea, hemen gurina, hemen ura eta zumoa laranja eta limoiana, legamia, ron eta azar ura, azukre lodia, azala limoiana eta laranjana, eta hemen arrautzak. Hasteko nahastu behar die osagai lehorrak. Irina, azukrea eta gatza. Hori dena masadora botako dugu. Oain zaporea eramateko masari limoi eta laranja azalak. Pixkat. Gero arrautzak. Likoreak. Eta oain zumoa eta ura. Eta orain ja martxan jarriko du osagai guztik ondo nahasteko 15 minutu. Gutxi gora bera. Eta azkenekoz legamia botako dio. Nik entzun duten arabera, jendek uste do dela tradizioa kristautasunek indakoa, erregek eman zituela opilak Jesus jaio zenen, baina hori ez dela egia. Erromatarrek hasi zutela ohitura honekin. Lehen ohitura bakarra 5 eta 6 izaten zen, baina oain ja azarotik hasi eta otsai arte ja saltzen ditugu roskoak. Joseba oso jatorra da eta asko erakutsi dit. Bedakidan guztiak gehiena berak erakutsi dit. Lehen beti hemen oten zen, baina oain ja nola okupatuta da hon, ja gutxi etortzen da. Oain masatu ondoren, 5 minutu uzten da lasaitzen masa, indarra handia ukitzen du, eta zulo aiteko lasai on behar du masa. Oain ja azkenekoz sartzen dio baba bat eta muñeko bat. Tradizioak esaten du, muñekoa tokatzen zaio nahi, opari asko jasoko dula. Eta baba tokatzen zaionari, ordaintzea tokatzen zaiola. Neri normalen urtero ordaintzea tokatzen zaio. Beti. Oain, fermentatzea sartu baino lehen, fruta jarriko dizkio. Ondo zapaldu bertzaio masari, bestela labean sartzen denen, eroriten die frutak. Eta orain, fermentatu ondoren labera sartuko ditugu. Bueno, ja roskoak eginda daude eta ateratzeko prest daude. Labetik atera eta bainatu iten ditugu gain, roskoak. Baino hau esnea eta azukrekin iten du. Eta hauek die gure errege errosko famatuak. Bueno, Joseba, hementxe daukezu zuk erakutsitako roskoa. Aber, programa ondoren etortzen zan Obradorera guri laguntzea. Hementxe honen garroskoa bete eta bete. Bueno, ongi izan eta gu berri on.